Kaixo guztioi, Booktuberun lehiaketan parte hartzeko, ba, nola ez dakizunari liburuari buruz hitz egingo dut. Azteko liburu hau, ba, Irati Jimenezen eleberria da, eta, bueno, 2009 garen urtean argitaratu zuen. Igartzazariko azizita eskuratu zuen ere. Irati Jimenez, euskal idazlea izateaz gain, ba, euskal telebistan edota euskadi irratian, kasetari bezala aritu da. Hainbat sari irabazi ditu, ala nola, 2006an, Agustin Zubikarai novela laburren saria irabazi zuen, bat di Manchester eleberiarekin, eta urte bete geroago aksesita lortu zuen igartza sarian, bere bigarren eleberiarekin, hau da, nola ez dakizun hori liburuarekin. Horrekin gainera, 2010an, irakurleek ematen duten beterriko liburua saria eskuratu zuen. Nola ez dakizun hori idazlearen bigarren eleberria da, eta honetan ba, bi historio lotzen ditu, alde batetik Martinena eta beste aldetik Norarena. Alde batetik Martin argazkilaria dugu. Munduan zehar ba, argazki misteriotsuak egin ondoren itzultzen da eta gero irrati programa bera entzuten duen Elias kasetariaren etxean bizi den pertsonaia. Bestetik, nola irrati esataria dugu. Bizi izan duen bizitza gorraren amaiera gertu duen amunaren etxean bizi dena. Eta ama berarekin aurduan zegoela istripuz itzitzaiena. Bi historioak lotzen joango dira kontakizunean zehar, likantropo baten historioak bat artean ipintzen. Historio honetan denetarik aurkituko duzu, irakurtzen baduzu. Maitasun ezinezkoak, kasualitate gertagaitzak, likantropoak eta vampiroak, arima erosten duten aingeruak, bidaiak, eta bar. Eta bueno, gauza hauengatik gustatu zitzaidan. Eta gainera ba, oso erraz irakurtzen da, eta euskararen aldetik ez dago arazorik ulertzeko. Beraz, honekin ba, maitutzat ematen dut Booktuberra eta espero dut zuen gustokoa izatea. Eta benetan, gomendatzen zaituztet liburu hau irakurtzea oso interesgarria delako.